Lako kontuekin, Lazkao aldera gerturatuko gara orain, hango iztu eta esnetegia jogurt krematsuak eta artisau izozkiak egiten hasi baita. Joan den astean ekin zion abentura berri horri, 3 jogurt mota egiten dituzte naturala, marrubiduna eta musika marakuiazkoa eta 5 zaporetako izozkiak. Jogurrak eta izozkiak egiten gelditu gabe, ezta? Bai, atope gabiltzazten denei esan oaintxe hasita gaude, jogurrekin eta izozkiekin, eta bai oso guztua, martxan bintzat. Zerrekin dabil oraintxe? Oaintxe amai da izozkie prestatzen. Jogurren izozkie ingo dugu gaur. Bai, ja bate gabe gelditu ge eta korrika. Izozkia galde batetik eta jogurrak ere bai atope. Bai. Ze zaporetakoak? 3 zapore atera ditugu. Naturala, jogurra, marrubizkoa azkenean hemen asko konsumitzen den jogur badelako baita ere, eta musika eta marakuia toke ezberdin bat ematen diolako. Bai, eksotikoa eta horrez gain marakuia oso garratza da. Orduan, melokotoi eta marakuiaren arteko nahasketa berezia da. Gustatu zitzaigun eta horrekin hasi gara. Probatu ingo du, itxura bikaina dauka behintzat. Bai, a ber, zer zaizun. Oso ona eta krematxua. Bai, krematxoa gustatu zaizu. Bai, nabaritzea. Bai, bueno, azkenen hori guk jogurre hemen merkatuan normalean jogur gogorra izaten da konsumitzen dena. Baina, bueno, hori egin ditugun bidaien ondorioz, Austrialdera, Holandan, Italian ibili gara pixka bat ikusi duguan, ze jogur eta ze izozke egiten duten, eta han jogur biguina edo krematxua esaten dena egiten dute gehien bat. Gure merkatuan beste oker bat ere badago, jogur krematxua esaten dugunean, burura etortzen zaigun ikuste du jende askok esaten dugu, griegoa bezala. Jogur griegoarekin ez du zer ikusirik. Azkenean hori da, jogur honek esnea eta hartzigarria edo fermentoa bakarrik du. Besteak, esne gaina, esne hautsa, azkenean botatzen dizkie beste osagai batzuk, ez da, hain naturalak ez direnak, loditasun hori emateko eta itxura hori aldatzeko. Baina, bueno, hain osasuntxoak ez dira. Aste nagusian zu artifizialak eta helatuak gu hemen. Aizkorri parian, helatua, behiak ingurun. Hoi da. Ez zaigu itxaso ere faltan, ez da zer faltan motatzen iai esan. Kontaiazu izozkien arira. Bai, bueno, izozkiak ere prozesu natural baten ondori izaten dira, ez da? Pixka bat, jogurrak bezala, egiten duguna da, errezeta bat zapore bakoitzari. 5 zapore atera ditugu, limoia, jogurrezko izozkia, txokolatezkoa, urrarena eta vainilla. Hainitze, produktua zekoiztaz gain, banaketaz ere arduratzen zaren, ez da? Bai, bueno, guk salmenta zuzena eta produkzioa dena guk egiten dugu, ez da? Gure apostoa garbi izan da. Produkzio txikia, kalitatezkoa eta salmenta zuzena egitea. Horrela, bizimodua baserritik atera ezakegu, ez da? Nora ekarri nauzu? Bueno, ordizia etorri gara, Kiskel kafetegira. Hemen kafeteian ibiltzen dute gure esnea eta aparte baita ere jogurrak eta izozkia saldu egiten dute. Kontaiazu zer mozdoa, salmentak? Ondo. Espero gendun bezala oso harrera gona eukitzen nahi da. Gaina iztu eta ja urte asko damazki hemen ingurun oso ezaguna da. Eta orduan, jende grinak intzeon bai jogurre probatzeko, izozki probatzeko. Hainitz, erakutsi dazu baserri mundutikan bizi daitekela. Bai, hori da. Gura posta bintzet hori da eta hori xerakutsi nahi gendun. Zorte hona opa dizut eta dena ondo joan dadila, bai? Bimuzu, venga. Urran arte. Bueno, agur. Venga, bai, agur. Ordiziatik, Asier Otegi, Euskal Herria zuzenean. Agur. Venga, gero arte.